23a ospakizun urtea izaten ari da. Aurten betetzen baitira 50 urte Jose Luis Zumetak frontoiatzeko mural erraldoi hori egin zuenetik. Eta askotan esan izan dutan bezala, ezin da Usurbil ulertu Zumetarik gabe. Jose Luis Zumeta eta Usurbilek osatzen dutelako binomio bana ezin bat, simbiosi sakona sortu izan da eta egon izan da betidanik, eta Zumetak arrasto itzela utzi duan eta hemen Euskal Herrian eta munduan zehar, eta zer esanik ez Usurbilen. Gure herri izaerari arnasa emateraino. Izan ere Zumetaren mundu artistikoa, Zumetaren formak, Zumetaren koloreek osagai ezinbestekoak direlako gure herri iruditerian, eta bere obra izengabek Usurbilen eta usurbildarren bihotza okupatu izan dutelako betidanik. Eta hori bat bada, horixe da, frontoiatzeko murala, eta baita ere aurrean duen Mikel Laboa plaza, Zumetak berak diseinatutako plaza izan baita. Duela 2 urte jaso nuen Uxoa Zumetaren deia, proposamen bat egin nahi zigula esanez, eta zer, eta hori ez, 2023an betetzen zirela 50 urte, aitak, Jose Luis Zumetak frontoiatzeko murala egin zuela, eta horren harira zerbait egin nahi zuela, baliatu behar genuela urte muga hori, muralaren sortze prozesua nolakoa izan zen erakutsi, eta batez ere oraingo belaunaldiei ere gizarteratzeko, ez? Eta ara, horretan gaude orain, esan eta egin, gaur bertan zabalduko ditugulako sortze prozesu hori nolakoa izan zen erakusten duen erakusketaren ateak. Guk Uxoak ideia eman orduko, udalean ez genuen dudarik egin, eta azken hilabete luzeotan, bai udal ordezkariok, Usurbil 650 bizi lantaldeko kideok, eta Zumeta Arte Estudioa, eskuz esku aritu gara, elkarlanean aritu gara, ospakizun honen antolakuntzan. Usurbilko udalak berak eskatuta egin zuen Zumetak artelan hau, 1973 eta 1974 urte artean. 1972ko urriaren 30ean egindako udalbatza hartan, hain zuzen hartu zen erabakia ez. Eta erabaki hartan esaten zen, ia 200.000 peseta, 184.800 peseta, bideratuko zidela materiala erostea, labea erostera, eta artistarentzat ere finkatu zen ordainsari bat edo soldata bat, beak hala eskatuta ere, orduko Michelin lantegiko langile batek kobratuko lukeen soldataren baliokidea ez. Eta askotan, aipatu izan dut, txalotu nahi dut, txalotzekoa baita iruditzen zait, frankismoaren urte gogor haietan, orduko udalbatzak, udalbatza hori osatu zutenek, euskal kulturaren eta euskal artearen alde egindako apustu hori, izandako ausardia ere, orduko udalak, herritarrek eta baita ere oroar Usurbilgo udalak, Usurbilgo herriak, izan ere markada haietan Euskal Herrian izan zen kultura estandaren plaza eta lekuko izan baizen gure herria. Azpimarratzekoa da Usurbilek ez dok amairu, esaterako ez dok amairu Euskal Berpizkundearen, kultur berpizkundearen erpizkunde hori bideratu zuen mugimenduarekin izan zuen lotura, bertako kide ziren herriko bisemen, Artzea Anaiak, eta mugimendu horren parte izan ziren askoren arrastoak ere gure kaletan daudelako orainik ez, izan Mikel Laboa edo Remigio Mendibururena kasu ez. Eta baita ere garai haietan ere sortu zen gaur mugimenduko kide izan zen herriko beste seme bat ere, Jose Luis Zumeta bera, eta herri tradizioa ez, abanguardiaren ikur bihurtuta, garai hartako euskal abstrakzioaren protagonista nagusietako bat bilakatu zen ere hamarkada haietan. Eta hain zuzen garai hartako artelan
bitxia bada bintzat garai hartan bazen, eta gaur egun ere bada, harrigarri, komplexu ere, eta seguraski artelan ambizioso honetariko bat, bere herrian bertan burutu zuen Usurbilen bertan, arte publikoaren bide emanez, gu guztion gozamenerako. Usurbilek euskal sorkuntzarekin izan duen, eta gaur egun duen harremana eta konpromisoa erakusten dute gure kaleek. Euskal kultura arnasten da gure kaleetan. Usurbilera datorren edonor, nahikoa izango du gure kaleetan murgiltzea, paseatzea, edonora begiratzea, eta urtelan bat ikusteko aukera izango du, izan kalean, izan plazetan, izan hormetan, bai lehengo, zein oraingo euskal sortzaile eta izen handiko sortzaileen lanak eta ondare aztarnak nonai aurki daitezkelako, ez? Eta horregatik hori erakusteko asmatu dugu, sortu dugu kontzeptu bat, eta diogu Usurbil museo irikia dela, gure ondare aberatsa guztion eskura eta gozagarri dagoelako. Eta injustu horixe da balioan jarri eta erakutsi nahi duena 650 Usurbil bizi proiektuak. Proiektu horrek Usurbilek duen identidadean, Usurbilek dituen baloreetan, gure ondarean, izan ondare materiala, izan ondare immateriala, eta baita ere herri honetan udala eta herritarrek eskutik abiatutako hainbat proiektu eraldatzaileetan oinarritutako eskaintza bat ere proposatzen du. Eta eskaintza hori egin nahi diogu hain justu Usurbildik Euskal Herriari, eta baita ere zergaitik ez Euskal Herritik kanpoko edon hori, ez? Eta proiektu horrek batez ere transmisioan egiten du indarra, transmisioan sakondu nahi du gure identitatearen, gure kulturaren, artearen edo arteaz bada ere bestelako edozein adierazpide artistikoren transmisioan gure ustez horixe baita belaunaldi berriek gure artisten lana erakustera emateko, legatu hori erakustera ematea baita Jose Luis Zumeta bezalako artistei egin diezaiok egun omenaldirik onena. Eta beraz, helburu horrekin osatu dugu 50. urteurrena honetan egitarau apartau, ez genuen urteurrena oharkaben pasatzerik nahi, lehen esan dudan bezala, artelan hau Usurbilgo herriaren erakusleio nagusia delako, gure herriak duen altxor nagusietako bat delako, eta nahiko genuke altxor hau ere, artelan hau ere, Euskal Herriko artelan esanguratsuenen artean ere leku propioa izatea. Eta dionan bezala horregatik eta helburu horrekin abiatu dugu urtemuga honen baitako egitarau oparoa. Justu duela gutxi egin dira muralaren kontserbazio lanak, Artiko enpresa aritu da horretan azkenengo 2 hilabete hauetan, esan behar da sentsibilitate, errespetu eta mimo handiz jardun dutela, eta jarraian proiektatuko dugun bideoan ikusiko dezue nola aritu diren eta zein izan den emaitza, naiz eta emaitza ere da guztion begietan egon. Nik nire aldetik bukatzeko esan hori urte programazioen barruan ekimen garrantzitsuenetariko bat dela justu gaur zabalduko dugun erakusketa hau, eta horretaz jardungo dute bideoaren ostean Uxoa Zumetak, baita Mikel Onailiak eta Ismael Manterolak ere eskertu nahi diet erakusketaz ez ezik ere katalogo bat, argitalpen bat ere argitaratu dugulako, eta argitalpen hori horretan ere beraien ekarpena egin dute, eta beraz mila esker zuei ere.